harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena. Baktak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan nekazari margolariak, andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Azken gure herrian, azke, etorkizunean, azke, gura bezala gure indarra dago gure eskuetan, azken gure menditan, azken gure jaixetan, azke izan daitezela gerlari, borrokalari guztiak. Esan zindan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, buru jabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu. Urralde honetan, hamaika biztanle lotu dira, etorkizunari begira. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena. Baktak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan nekazari margolariak, andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Eskuak eman gainean zeutzen dira eta momentu karretera bat egon da. Eskuak eman gainean. Vale. Egon itxabeten hor, ez dut. Dator lan moto bat kamera batetik. Garasi batzu bota, ron bat antzuta. Garasi.
Herri guztietan izenia olakoak ez? Arrendarren da, berri duguta. Gero, bakatu lakun izan da. Bueno, hay que ir como muy tapado, pero con la posibilidad de quitártelo, porque si no después es agobiante. Para taparte cuando toque y luego... Claro. Yo ya me cojo fiesta. Vale. Ya perfilo, porque si no, es irte pronto a filmar, tal, no. Fiesta y ya está. Tranquilamente. Bai, eske hemen, berak hemen dauka, oza, konbokatorian hemen agertzen da. Zintron hartu alde. Atzo, amabetarrietan guandikan kartela egiten. Gauen dio pentsuen. Venga, así. Venga, venga. Venga, venga, bulla. Venga, venga. Se va de Mobañón. Venga, es que ni Es que lehen esan zuen San Juanak arte txarra pertsona.
Da ere? Bueno, zeak ditu temporak datorren azten dira. 21 den uda berri egun sartzen dira, horre bastizketan gauza. Zango dira. Besteatu pasatu, Momento martxan nahi gara. Oantxe sartu zeate gainea zuzete. Eta gainea indu zait. Reciclarlo y tal. ¿Dónde se ha ido los de la prensa? Por ahí van. Vamos a por Rufián. A mí no se me queda española, pero yo pensaba que la Claro, vamos así, combinadas. Arazo eta izango da, arazo izango da. Ba, ja, hemengo da. Gero da txaketxe. Hori izango da, arazo. Bueno, ego, zuzertxu. Bai, bai. Garari.
Eki, mira, tú qué sabes. Ahora mismo no deben estar en la mesa y no está bien. Pasatzen ez den herrietako jendea, badikoa. Ojo, zuzenean dago. Democracy for the Basque people. We are a nation. Listo, ¿eh? Listo. Ahora al revés. Venga. Sopla por dentro. Ya tanto tiempo y en este momento Cataluña, pues que encuentren puntos de conexión o de cooperación o que se encuentren en días como este, pues nos parece muy positivo y además hace un día que no veas. Catalán, si quieres decirlo, por favor. Bueno, per nosaltres és un plaer i un honor estar aquí a la Gura Escudagó. Per nosaltres és recordar el que va passar fa 5 anys a Catalunya, la via catalana, un dia en què la gent es va abraçar, es va donar la mà i va protegir el seu país en cos d'una causa. El fet de que el procés d'autodeterminació català i basc es trobin en dies com aquest és molt positiu. El dret a decidir-ho tot, hauria de ser una cosa inherent a la condició de ciutadania. Destacar que hay un kilómetro de solidaridad con Cataluña. Sí, sí, de hecho estamos muy agradecidos. Esta solidaridad por parte del pueblo vasco, del pueblo de Euskal Herria. Ahí habrá representación de prácticamente todas las plataformas civiles, de algún partido independentista, autodeterminista catalán. A nosotros nos toca estar aquí en el boulevard de Donosti, pero
Vale. Jende honen zekertzen. Gara apurra luzatzen ez dela bekin. Etorriko da, eta baten bat gehiago bidali behar dugu horrentzen. Zerbait falta da. Neska hori oso ezaguna da. Ostras, yo crec que costaba la illa. De Rajoy, Zoido y compañía. Ahora, conviene recordar que llevan ya 4 días de gobierno y sigue habiendo un número de personas secuestradas en Extremadura, Alcalá, Soto de Real. Muchas gracias. Gracias. Buen día. Gracias. Muy buen día,
Ya veo. Me sacan el guapo, sí. Bai, seguro Hoy me parece Aros Komunikazion zaitxo. Entiendo tu realidad. Pauso eraginkorrak ematen nik esan dute 2003 eta 2004 ez gezoztutan, pauso eraginkorrak ematen ari garela, baina herri baten etorkizuna ez da egun batean, eta baina iritsiko da baita ere egunan, gure etorkizunaren inguruan, ariketa konkretu bat egin beharko dugu, proiektu politiko bat aurkeztu, herritarrei, eta horretan ari gara adibidez, proiektu hori herritarrei aurkezteko dia onartzen dugu. Besiteki, badago...
No. Que es muy difícil. Chica, ya está. Ya, sonríe, que te van a sacar esa. Joan igoten aquí. Jarri ametik! Menos aquí agarrarla. Esta es una expresión plástica, una manifestación, pero después va a tener también su propia concreción en el ámbito institucional. Y yo creo que actuar en combinada entre lo que puede ser el impulso social y el desarrollo político institucional es clave para que los proyectos salgan adelante. Lo uno no puede tener éxito. Caminan alrededor, una vez que se junta, cierra el círculo, caminan alrededor. Bueno, azkenean bizi da dibidu euskal hiritar bezala, euskal hiritar batek bere kontzientzia dutu behar baita ere, herri bizi da. Eta kontzientzia hori baina aurrera atera behar da baita ere ekimenarekin. Gaurko ekimen oso polita da, hori bat herri bezala dauzkagun eskubideen reivindikazio hori, festatxu bat egiteko, arrai bat egiteko. Más de un mes.
Sin duda, y todos estamos en la página web de Nilo porque estaba solidario en Bilbao, está ahí con todo el mundo. Amavi Barcucci, de Vitoria. Sí. Egin baino lehenago... Jari esan, jarraitu bat ditela, frantxoko baino horritzu. Zuaziko osa grabatzen hemen. Osa, hortik ez. Hortik hasi, baina nik apen jasoko ez. Bueno, polita izan ere, baina... Baina ez bakaran degora, pasako dizu WhatsApp-en bidez. Hiru eskualdek parte hartu arren zazpi gara gogoratu erakusteko gazteok ere oi dugula borrokatu lengoen gandik ikasiz nahiko dugu geroa aldatu esperientzian asizkatea ta esperantzan bukatu. Askotan soilik fijatu oigaren erakundetan begira zenbat jendetza bildu daitekeen kaletan emakumeok pentsio altsasu araban bertan saiatuz gero aldarrikatzen borrokatuaz benetan etorkizuna egon liteke herritarron eskuetan.
Aurrera, Nico! Venga, egurra. Ondo? Come June? Egin duzu? Oso ondo!
Eskerrik asko. Eman Asierri tuna. Eskerrik asko, Asier. Gora Euskal Herria eskatuta! Independentzia!
Ziklo berri baten hasiera irudikatzen ari gara gaur Euskal Herrian. Bizikidetzaren, burujabetzaren eta erabakiaren aro berria. Gaur milaka eta milaka herritarrok inoiz baino argiago erakutsi dugu elkarrekin herri honen etorkizun politikoa erabaki nahi dugula. Erabakitzeko beharra daukagula eta milaka arrazoi ditugula maila pertsonalean zein kolektiboan gure bizitzetan zuzenean eragiten digutenak gure etorkizunaz hitza hartu nahi izateko. Horregatik, ez gara soilik mobilizatu erabakitzeko eskubidearen alde. Demokraziaren, oinarrizko eskubideen eta eskubide zibil eta politikoen defentsan ere eman diogu eskua elkarri. Eta amesten dugun etorkizunari begira jarri gara, gaurtik bertatik eraikitzeko. Gizakatean, eskuz esku batu ditugu herritarron erabakitzeko arrazoiak. Eta Eusko Legebiltzarraren atarira ekarri dugu herritarron ituna. Gaur honaino ekarri dugu, baina bide luzeagoa egiteko asmotan. Laster Nafarroako parlamentura bertaratza espero baitugu. Hilabeteetan, herri-zerri egindako lanketa parte hartzaile eta zabalaren emaitza da, erabakitzeko 2019 arrazoien bilduma hau. 2019 urtean, erabakitzeko eskubidea gauzatu dadin, urrats erabakigarriak emango diren itxaropen eta ilusioaren isla. Gizartean aldaketak eragiteko dugun indarraz jabetzen ari gara herritarrok. Azken hilabetotan bereziki, milaka herritar atera gara kalera aldarri desberdinekin beti gora antolatutako herri mugimenduek deituta. Behin eta berriro, herri bezala dugun gaitasun kolektiboa erakusten ari gara. Eta behin eta berriro, herri bezala dugun aldarri horien guztien muinean, erabakimenaren auzia dagoela agerian geratzen ari da. Bertan, Euskal Herrian erabakitzeko beharrak batzen gaitu. Horregatik, aldarri horien guztien topaleku izaten ari da gaur gizakatea. Urte hauetan, behin eta berriro erakutsi dugu, elkarlanaren bideak aurrera pausoak ematea ahalbidetzen duela. Eta ziur gaude, orain arteko ibilbidearen jarraipena dela erabakira eramango gaituena. Estatus politikoaren inguruko gogoeta abiatuta dago gure lurraldeetan, tokian tokiko berezitasunekin. Esparru ezberdinetatik lan handia egiten ari da norabide horretan. Ahalegina areagotzeko unea da. Elkarlanaren bidetik aurre iritzirik gabe eta elkarbizitzan sakonduz. Horregatik, elkarlan esparruak zabaldu eta sakontzeari ekingo dio gure eskudagok. Herri honetako eragile sozial, politiko eta kulturalekin eta gure erakundekin batera egin nahi dugulako erabakirako bidea. Uste baitugu, estatus politikoaz erabakitzeko eskubidea gauzatzeko formula denon artean adostasun zabalak eraikiz, bilatu, eztabaidatu eta adostu behar dugula, modu librean eta demokratikoan. Erabakitzeko eskubidearen aldeko sare iraunkorra sustatuko dugu. Eragile bakoitzak bere ekarpena egin dezan erabakiaren bidean. Lurralde ezberdinak aintzat hartuz, Euskal Herrian etorkizunaz erabakitzera eramango gaituen herri itunera jauzi egiteko. Erabakitzeko eskubidearen egikaritzea giltza izango da hurrengo aroan. Epe luzerako bizikidetza bermatzeko gako garrantzitsua delako. Eta herritarron borondate demokratikoa, oinarri eta muga bakarra izanik, egitasmo demokratiko guztiak maila berean gauzatzeko aukera eskaintzen duelako, bazterketari gabe. Herritarroi hitza ematea besterik ez dugu nahi. Demokrazian sakonduz burujabe erabakitzeko. Horixe da erronka bikoitza, gure lurraldeetan esparru demokratiko sendo bat eraikitzea, eta aldi berean burujabe erabaki ahal izateko baldintzak sortzea. Jauzi handi bat egin dugu gaur. Erakutsi dugu, gero eta gehiago garela herri burujabe bat nahi dugun herritar ahaldunduak. Gaur, ilusioa eta irribarrea eskuz esku barreiatu ditugu, lau haizetara, euskal komunitate osora. Eta argi utzi dugu, herri hau ez dagoela prest atzera egiteko bere helburu eta asmoetan. Herritarrok lanean jarraituko dugu, determinazio osoz, nahi dugun etorkizuna erabaki arte. Jende zoriontsua herri libre batean bizi arte. Ez diogu beldurrik askatasunari. Bidean gara, erabakiko dugu, gure esku dago.
Estamos abriendo un nuevo ciclo en este país. El ciclo de la convivencia, el ciclo de la soberanía, el ciclo de la decisión. Hoy, miles de ciudadanas y ciudadanos hemos demostrado que queremos decidir el futuro político de este país, que tenemos la necesidad de decidir y que tenemos miles y miles de razones que nos afectan en nuestro día a día, tanto a nivel individual como colectivo, para querer tomar la palabra y decidir nuestro futuro. Por ello, hoy no solo entrelazamos las manos para movilizarnos a favor del derecho a decidir, también lo hacemos para defender la democracia y nuestros derechos fundamentales civiles y políticos. Hoy tenemos puesta la vista en ese futuro que soñamos para seguir construyéndolo juntos desde hoy. En la cadena humana hemos enlazado las razones que tenemos las ciudadanas y ciudadanos para querer decidir. Y hemos traído el Pacto Ciudadano que recopila todas esas razones a las puertas del Parlamento de Vitoria. Hoy lo hemos traído aquí, pero tenemos la intención de que siga su camino y esperamos llegar pronto al Parlamento de Navarra. Se trata de una recopilación de 2019 razones recogidas barrio a barrio, pueblo a pueblo, comarca a comarca, a través de sesiones abiertas y participativas. Una cifra que refleja nuestra ilusión y esperanza para que en 2019 se den pasos significativos para avanzar en el ejercicio del derecho a decidir. Las ciudadanas y ciudadanos cada vez somos más conscientes de la fuerza que tenemos para promover cambios en la sociedad. En los últimos meses han sido muchas las reivindicaciones por las que la ciudadanía ha salido a las calles convocada a través de movimientos sociales. Nuevamente estamos demostrando en las calles la capacidad colectiva que tenemos como pueblo. Y una vez más volvemos a constatar que en el origen de todas esas reivindicaciones está la falta de capacidad para decidir. Querer decidir aquí sobre temas que nos incumben como sociedad vasca. Queremos decidir aquí. Eso es lo que nos une, lo que une diferentes reivindicaciones. Por ello, la cadena humana de hoy está siendo el punto de encuentro de todas esas reivindicaciones. Durante estos años hemos mostrado una y otra vez que solamente el trabajo común, juntos, nos permitirá dar pasos significativos y estamos seguros de que si avanzamos en ese camino llegaremos a la decisión. El debate sobre el derecho a decidir está sobre la mesa en nuestros territorios, aunque tiene sus particularidades en cada uno de ellos. Estamos trabajando desde diferentes ámbitos en esa dirección. Es el momento de redoblar el esfuerzo desde el trabajo en común, dejando a un lado los perjuicios y profundizando en la convivencia. Por ello, Gure Esku Dago seguirá trabajando para abrir y profundizar en la dirección y creando espacios de colaboración porque queremos hacer el camino hasta llegar hasta la decisión juntos, junto con los agentes sociales, junto con los agentes políticos y culturales, además de las instituciones. Porque creemos que la fórmula para decidir la tenemos que diseñar y decidir entre todos y todas, logrando acuerdos amplios, debatiendo, contrastando opiniones, modelos de forma libre y democrática. Por ello, en los próximos meses, Gure Esku Dago promoverá un espacio permanente de colaboración y consenso, en la que cada agente haga su aportación en el camino hasta llegar hasta la decisión. Queremos dar el salto a un pacto de país que, teniendo en cuenta los diferentes territorios, nos lleve a decidir qué futuro queremos. El ejercicio del derecho a decidir será clave en el próximo ciclo porque es un instrumento fundamental para garantizar la convivencia a largo plazo y porque, teniendo como único límite la voluntad democrática de la ciudadanía, permite defender todos los proyectos políticos en igualdad sin exclusiones. Solo queremos tomar la palabra profundizando en la democracia para decidir de forma soberana. Ese es precisamente el doble reto que tenemos: configurar en nuestros territorios un espacio democrático fuerte y a la vez crear condiciones para decidir de forma soberana. Hoy hemos dado un paso significativo. Hemos demostrado que somos cada vez más las ciudadanas y ciudadanos empoderados que queremos un pueblo soberano. Hoy hemos contagiado la ilusión y la sonrisa a los cuatro vientos, a toda la comunidad vasca. Y este pueblo ha dejado muy claro que no está dispuesto a dar pasos atrás en sus objetivos legítimos y democráticos. Seguiremos trabajando con determinación hasta decidir nuestro futuro.
No le tenemos miedo a la libertad. Estamos en el camino, vamos a decidir, está en nuestras manos, gure esku dago. Hemen arrotzutik. Hala, oso ondo! Apai! Mendata. Hori, opa mendata. Mendata. Venga, ven. Pausori, paus. Ai. Pausori, paus. Ze forma, lana. Jo. Ondo. Aroa. Ondo, Bueno. Oiga.
pasatu nire motxina. Hormak eta resiak ez ditugu maite. Bai. Cuatro, venga. Radiografía. ¿Estás sacando radiografía? Haciendo estados y estados de mierda.
guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure eskuetan, gura laitasunen kartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan nekazari margolariak, andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta reziak. Guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gura laitasunen datu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan nekazari margolariak, andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Azken gure herrian, azke etorkizunean, azke gura bezala gure indarra dago gure eskuetan. Azken gure menditan, azken gure jaixetan, azke izan daitezela gerlari, borrokalari guztiak. Esan zein bide zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, burujabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin, jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu.
ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena. Batak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegien. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak, edo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu, hormak eta reziak ez ditugu maite. Euskal Herrian erabaki ahal izateko hurrengo urratsa erabakitzeko eskubidea zergatik eta zertarako nahi duten jakitea da taldearen formula. Herritarron ituna osatzea. Hori irudikatzeko Bilbon galdera ikurritxurako mosaiko erraldoia egin zuten. Ezina, ekinez, egina, ardezagun bidea, gure esku da vuelta, hona zuen!
Sí, ha bajado, sí. Pero mírale a la cámara, mírale. Yo si no mira lo que está pegando. Cámara posible ganarte muy bien. Barre. Dientes. ¡Aupa! Bitu. Hola. ¡Yepa! ¡Kaixo! Kabita gara danokor. Aupa mendata. Hori, aupa mendata. Venga. Pausori. Ai. Se forma nada. Formal tetu. Dicho. Vera. Venga. Apa. Vale, gero arte.
Catalunya lliure. Visca Catalunya. Arte, natura. Y esa media hora llevaba.
tiro ironda, tiro ya, gelditu. Viva el País Vasco, viva el Sahara Libre. عندنا قلبي الرايس من الربع. هذا. Fírmale a ese, al ciclista. Venga, la ola.
Guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak, Andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Azken gure herrian, azke, etorkizunean, azke, gura bezala gure indarra dago gure eskuetan. Borrokalari guztiak esan zindan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, burujabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikaziz, inor galdu ez dadin jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu. Ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Pausos paus elkarlanean, edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena. Baktak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daitekeen, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak, Andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Azken gure herrian, azke, etorkizunean, azke, gura bezala gure indarra dago gure eskuetan. Azken gure menditan, azken gure jaixetan, azke, izan daitezela angerlari, borrokalari guztiak. Esan zindan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, burujabetasuna nola eman daitekeen, lan egin
markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin, jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu. Ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke. Pausos paus elkarlanean, edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena, batak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak, andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke. Azken gure herrian, azke, etorkizunean, azke, gure bezala gure indarra dago gure eskuetan, azken gure menditan, azken gure jaixetan, azke izan daitezela gerlari, borrokalari guztiak. Esan zendan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandat espaloi guztietako biztalean itzen eskubiden alde, buru jabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin, jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu. Guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean
zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, burujabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin, jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu. Guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean bako eskuetan, gura laitasun endatu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan nekazari margolariak, andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azken gure herrian, azke etorkizunean, azke gura bezala gure indarra dago gure eskuetan, azken gure menditan, azken gure jaixetan, azke izan daitezela angerlari, borrokalari guztiak. Esan zendan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, burujabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin, jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu. bereziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena. Baktain bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daitekeen, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonista.
eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Borrokalari guztiak esan zendan bide zuzaina, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, burujabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu. Resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena, batak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegien. Gure bidean bat, gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan nekazari margolariak, aldedo gizona morradumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Borrokalari guztiak esan zendan bide zuzaina, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, burujabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu. Ba, ba, ba.
aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak, Andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Esan zelan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztalean itzen eskubiden alde, gure jabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu. Aranza, etorri hora, venga. Eres un milagro como tu padre. Sí, ¿no? Ya está. Ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena, batak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daitekeen, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak, Andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Borrokalari guzteak. Esan zelan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandata espaloi guztietako biztalean itzen eskubiden alde, gure jabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu.
berriak ez ditu. Jone, Andoni, ez dakitenak. Batera etorri behar duen, o... Eta beha galdetu, behatu pixka kaparata, bale? Bai. Bai. Jone, ya está? Bai, ya está. Bueno, lehen dizi zorionak Euskal gizarteari, Euskal Herriari, gaur ekainak 10 egun normal bat izan zitekeen, ekainak 11 bezala, ekainak 9 bezala, ekainak 12 bezala. Ikusi dugu Euskal Herritarrak elkarrekin aritu ezkeo, egun normal bat, egun berezi bihurtu dezakeula, eta gaur, ekainak 10, 2018 ekainak 10, egun berezi bihurtu dugu milaka eta milaka Euskal Herritar. Erabakitzeko eskubidearen bide luzea da, ez dago esprinik, badago egie da, momentu batzutan gehiago eman behar dela, eta iruditzen zaigun momentu hau zala, baina ez dago esprinik, dago bide luze bat. Eta guretzako, gaur egun handi bat izan da, egun handi bat izan zen baita ere 2014ko gizakatea, egun handi bat eta ezinbestekoa izan zen 2015ko ekainak 21, 5 hiriburuetan egin duen ekintzak, egun handia eta ezinbestekoak izan dira, herriz herri, hainbeste 203 herritan egin dien galeketak, eta hainbat mobilizazio ezberdin, txiki, ertain eta handi. Guzti horiegatik izan da posible gaur horrelako ekimen handi bat, mobilizazio handi bat egitea. Ez dago frakasorik bidean, frakasorik handiena da geldirik egotea. Frakasorik handiena da ikusle izatea eta ez protagonista izatea. Eta pausoak ematen ari gean norabide egokian. Gaur izan da gure eskuagok egun jakin berdinean mobilizatu duen jende gehiena. 201,9 kilometrotan 175.000 lagun baina gehiago kontatu ditugu kilometro. Hori izan da, orain arte, erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizaziorik jendetsuena egin deguna. Herritarrak izan gara protagonistak, horre ongeanak sentitu dugu zer egiteko gai izan gintezkeen elkarrekin aritu ezkero. Gaur, ensaio txiki bat besterik ez da izan, baina ezinbestekoa etorkizunari aurre egiteko. Etorkizunean, duintasunez eta erronka herri hau dignifikatu duintasunez aurre egiteko izan da pauso ezinbestekoa. Nire ez da hemen bukatzen, bide hau, esan dugun bezala pausoak eman behar ditugu, etorkizuna dauka irabazteko eta Euskal Herritarrei dei egiten ditugu, elkarrekin pausoak eman etorkizuna eraikitzeko eta irabazteko dugulako. Bueno, hoy ha sido un día grande, 10 de junio de 2018, podría ser un día normal, como el 9 de junio de 2018, como el 12 de junio de 2018. Pero hemos visto desde la ciudadanía vasca que somos capaces de días normales de convertirlos en días históricos y días muy importantes en nuestra historia. No hay paso que no sea importante en el camino de la decisión. Fue importante la movilización que realizamos el 2014. Fue muy importante la movilización que realizamos el 21 de junio de 2015 en las 5 capitales vascas. Ha sido indispensable las consultas que hemos realizado en los diferentes pueblos, en más de 203 pueblos y municipios de la sociedad vasca, de Euskal Herria. Han sido imprescindibles para poder llegar a una movilización que es histórica a favor del derecho a decidir en este pueblo. Hoy ha sido la mayor movilización a favor del derecho a decidir que se ha realizado en Euskal Herria. Hemos participado activamente y hemos sido protagonistas más de 175.000 personas. Es un día grande en la sociedad vasca. El camino va a ser largo, pero estamos convencidos que juntos
hoy hemos sentido, ha sido un ensayo para sentir de la capacidad que tenemos para poder influir conjuntamente en nuestro futuro. Y el llamamiento que realizamos a la sociedad vasca es que empecemos a abrir esta nueva era sobre bases democráticas, creando confianzas, adquiriendo compromisos, porque tenemos el futuro por edificar, por diseñar y por ganar. Bueno, histérico. Sí, sabemos, pero no tenemos datos en estos momentos. Nosotros hemos hecho un recuento kilómetro a kilómetro. Ha habido más de dos personas en cada kilómetro haciendo el recuento. Y bueno, sabemos el total, pero ahora no podemos. Ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke, pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena, batak beste galera lantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez gure bidean gure eskuetan, gure alaitasun indartu zerri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan nekazari margolariak, andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu, hormak eta resiak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, hormak eta resiak ez ditugu maite.